Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan grafiko batetik abiatuta zelan kalkulatzen dugun zuzen baten malda ikusiko dugu. Dakizuenez, funtzio lineal baten adierazpen orokorra, hau da, bai, y-a berdin m biderixa gehi n. Eta gaurko bideoan kalkulatuko duguna m hau izango da, bai? Malda. Horretarako, bi urratz emango ditugu, bai? Lehena, bi puntu identifikatzea grafiko horretan. Kasu honetan, identifikatuta ditugu ja, lehenengo puntua eta bigarren puntua, bai? Lehenengo puntua 0-5, bigarrena bat -3. Orduan, apuntatuko ditugu hemen, lehenengo puntua, ixa 0, y-a -5, bai? Eta bigarren puntua, ixa bat, y-a -3, bai? Bigarren urratza, formulatzo hau aplikatzea da, bai? Formulatzo honek zer esaten digu? Y-a azpi bi, hau da, koordenatu hau, ken y-a azpi bat, hau da, beste hau, zati, y-a azpi bi, barkatu ixa azpi bi, bai? Hau, ken ixa azpi bat, beste hau, bai? Zer da formulatzo honen esan nahia? Esan nahi duguna da, zatituko dugula alde batetik y-en artean dagoen distantzia, bai, puntuetara bagatoz, y-a ardatzan, bi puntuen artean dagoen distantzia, bai, unitate bat eta bi, eta ixaren artean, edo ixa ardatzan, dagoen distantzia, bai? Puntu batetik bestera, unitate bat, bai? Beraz, formulan ordezkatuko ditugu koordenatuak, y-a azpi bi, -3, minus y-a azpi bat, -5, zati, ixa azpi bi, bat, ken, ixa azpi bat, 0. Bai? Beraz, hemen, -3 minus -5, dakizuenez, -3 plus 5 izango da, zati, bat -0. Bat, bai? -3 gehi 5, bi da, eta bi zati bat, bi. Beraz, zein da funtzio lineal honen malda, zein da lerro zuzen honen malda? Bi. Hauz izan da guztia, gogoratu, bai gure web orrialdean, bai YouTubeen jarraitu jakindun.